Azken egunetan, iragarri deutsu egun modura, Bizkaiko Foru Aldundiak Batzar Nagusien iraileko osoko batzarrean hartutako beste konpromiso bat beteko dago. Gaur, iruzur fiskalari aurre egiteko borroka indartzeko neurri barriak eta 2013rako zergen arloko beste neurri batzuk biltzen dituen proiektua aurkezteko deitu zaituegu gaur. Proiektu hau, hilebetetako lanaren emaitza da, eta zerga koordinaziorako organoaren bilera eroango dugu, beste bi aldundiak eta Eusko Jaurlaritza jakinaren gainean ipinteko. Gero, Gobernu Kontseiluak onartuko dau eta Batzar Nagusiei aurkeztuko jake, eztabaidatu eta onar daien. Labur esan da, proiektu barriaren alderdi esanguratsuenak honek dira. Iruzur fiskalaren aurkako borroka indartzeko beste 75 neurri prestatu dugu. Europar Batasuneko elkarren laguntzari buruzko arautegira egokitzeko 25 neurri eta zergen arloko beste 21 neurri 2013rako. Iruzurraren aurkako neurriak eta gero garatuko duguzan zergen arloko beste neurri batzuk jasoten dauzan arau honegaz. Bizkaiak beste urrats bat emongo dau bere lehentasunezko helburua lortzeko. Hau da, iruzurraren aurka martxan jarrita dituen jarduketak indartzeko. Eta zalantza barik, prozesu honen emaitza izan da, Bizkaian gure ustez Euskal Autonomia Erkidego osoko arautegirik osoena eta bardinbakoa izatea arlo horretan.